Berandu baino lehen atzoko partiduaren inguruan hitz egin behar genuen, Realak atzo final erdietako kanporaketako lehen kolpea eman zuen San Mamesen, partida borobila eginez, eta sentsazioak orain momentuan ezin hobeak dira. Lan asko dago egiteko oraindik, baina pozik gaude, Markel. Bai, hilabete bat falta da isa 3 aste finalerdietako buelta izateko, denetarik pasa daitekez, batek daki zer gerta daiteken, baina momentuz lehenengo etxerako lana eginda dau. San Mamesen irabaztia ez da gauza erresa, eta Realak atzoko partidan beste behin ere, aurreko San Mameserako bisitan bezala, aurpegi xaman zuan eta benetan partida borobila egin zuan. Partidua ikusita agian emaitza motz geratu zitzaigun, ze bigarren Bai. zatia ikaragarri esan zen taldearena, mirestekoa benetan Rinok planteatu zuena eta taldeak nola interpretatu zuen, baina hala ere, balorea eman behar zaio etxetik kanpo egindakoari, San Mames, finalerdiak, kriston giroa, eta Realak garaipena lortu zuen, huts eta batekoarekin hasiko da bueltako partidua, abantaila horrekin, eta benetan atzo agian ikusi genuen Mataratzoren Real borobilena, esango nukenik. Bai, eta ointxe ipautozun bezala nik uste, pendiente gerazan gauza bakarrenetakoa edo behintzat, maitza izan zara, ez? Gol bateko diferentzia dau soilik, orduan, Atletisek partida borobila planteatu eskero, bi gol sartzeko, ez da oso zaila, ez? Orduan, egisa da Realak partida borobila egin zuela, gero kontuan hartu behar ere, beste bi penalti posible egon zirala Realaren alde, betiko kontuaz gera horretan sartuko, ez? Denak ikusi dugu bi errepikapenak, baina benetan atzoko partida Matarotzen plantamento oso interesgarria izan zen, eta nahi badozu 11koarekin hasiko gera, ze San Mameseko aurreko bisitan bezala, Realak 4-2 batekin atera zan, a priori Marinekin gal batian, ez? Bai, zuk aipatu duzun moduan, ez gara sartuko epaiaren erabakia nolabait zalantzan jartzera, baina esan behar da, markagailua baldintzatzen duela eta partidua baldintzatzen duela. Eta guztiz, ez? baldintzatzen duela, bai. Nik uste dut denok geratu ginela pixka bat harrituta ez zuenean esku hori seinalatu, gero Gedesen jokaldi polemikoa dago ere area barruan jauzi edo bota egiten diote eta txartel hori erakusten dio, orduan. Batez ere txartel Guk ez da- hori da, Baina, ez dakit, esan nahi dudana- aipagarriena, ez? Esan nahi dudana, guk ez daukagula jakintzarik edo kriteriorik epailearen erabakia zalantzan jartzeko, baina nik uste dut guk esandakoa jende guztia pentsatzen duela, bentsat realzaleok Bai. pentsatzen duguna dela, eta benetan harrigarria izan zela beste behin San Mamesen ikusitakoa. Baina bai, 11kora joten badugu, 4-2 bat, txaletak errepikatu zuen, Rinoren konfiantzazko gizona da, nik uste dut goitik ondo dijoalako jartzen duela 11kakon, edo behintzat altua delako, ez ondo dijoalako, baina altua delako eta gorpuzkera horrek lagundu dezakelako aireko jokaldietan edo lehietan, eta gero, zelai erdian, Gorrotxa Turrientes, orain arte ez ditugu horren beste alda batera ikusi, baina atzoko partida eta gero agian gehiago Bai. errepikatzen du, Euskarri Bai, bikoitzari. agian txaletatzaren kasuan, nik uste Jon Martinekin bikotek edo nahi duela, ze atzoko kasuan adibidez, bere algunetako bat, eta nik uste flojoen dabien kontua, aurrelaria jarraitzian datzala, ez? Eta ikusi genuen nola atzoko kasuan Jon Martin da, behin eta berriro, zelai erdira jaisten dana aurrelaria jarraitzen. Orduan, estatikoki txaletatzar zentral oso ona da. Arazo larriak ditu mugitu behar danean bai atzera edo bai aurrera, ez? Pare bat jokaldi dauz, non geldi geratzen dan, jokoz kanpokoa mozten duan, eta gure sorterako ez dan baloia gure porterian amaitzen. Baina alata guztiz ere, nik uste partida txukuna intzuala, ez zan gehiegi arriskatu, egisa batzutan adibidez Jon Martinek atzerako baloi hoietan kontrolatzen duala, regateatzen duala eta aurreruzka ematen dituala pausoiek, txaletatzare kanpora botatzen du direktamente baloia, eta marroia gainetik kentzen du, eta ondo ateratzen dan bitxartian, ondo. Bai, agian gaur ez hitz egitea gehiegi txaletatzaren inguruan seinale ona da, ze horrek esan nahi du, defentsa honek bere lana egin duela eta bere lana bete duela.
hori ikusita, Partida askoren ostian, ez zuan golik jaso. orain arte nahiko aipatu dugu txaleta, baina gaur behintzat ez da aipatzeko eguna, ez? Zuk esan duzun moduan, agian bere aldeko laterala zuzentzerako momentuan, defentsaren lerroa botatzeko momentuan gehiago kostatzen zaio, baina atzoko partidua nahiko txukuna izan zen. Eta gero, prebian aipatu genuen beste gauza bat, Marinen papera izan zen. Hau da, Realak Barrene eta Kubo gabe beste planteamendu bat jarri behar zuen Samamesen, bai. Hor, lau erdilari zelairatzea beste aukera bat zen, eta Rino Mataratzok errepikatu zuen ligako jardunaldian ikusitakoa. Eta egia esan, Mataratzok Marinen beste rol bat erakutsi digu edo deskubritu du, ez? Bai, batez ere aurretik beti ikusi dugu, aurreko denboraldian ere, baloirik gabe, lan asko egiten duan jokalari bat dela, lan zikin hori gehienetan egiten du, baina harrigarria da zer nolako zelai erdisa jarri zuan atzo Mataratzok, paper gainean, ez? Gorrotxa eta Turri, bisak batean ikuste, bikotekide oso onak direla eta bata besteri laguntzeko prest daudela. Egisa ez diara bat ere ez dituztela ezaugarri berdinak, ez? Agian Gorrotxa pivote fijoa da eta Turrintesek metroiek behar ditu, gero aipatuko dugu hori, baina gero... baina gero, bai Marin, falso egal posizio hori beteta eta bai Soler, gero kristoneko pasi emateoana, benetan lauki oso ona eta maila handiko lauki bat betetze dute laurak zela jerdixan. Bai, eta partiduaren hasiera ikusita, Atletik oso ondo sartu zen zelaira, nik uste dut final erdi batek eskatzen duen intentsitatearekin. Nik pentsatu nuen hasieran Realak zelai erdi horretan sufritu zezakela, azkenean jokalari asko zituen hanka onarekin, baina agian zerbait gehiago falta zen Atletiken erasoak gelditzeko batez ere etxean, baina ez zen horrela izan. Egia da Realari kostatu zitzaiola pixka bat partiduan sartzea eta Atletikek lehenengo minutuak hobeak egin zituela, baina gero Realak aurkitu zuen formula edo aurkitu zuen modua Atletiki mina egiteko. Eta lan horretan edo paper horretan bi ezinbesteko jokalari daude. Pablo Marin eta Mikel Oyarzabal. Ze hor, arbelean ikusiko duzuen moduan edo imagenean, ikusten da, bien arteko paperak aldatzen joan zilela eta horrek zalantza sortu zituela Atletiken defentsan eta hortik etorri ziren lehenengo zatiko erasoak. Bai, alde batetik ikusten da argi eta garbi nola 5-3 bat denez, Gorrotxa zentralen artean fijatzen da bai Aranbururi eta bai Sergio Gomezi aurrera juteko metro hoiek emateko, eta gero erdian ikusten dugu nola dauan triangelu bat, Turrientes pivote bezala, eta gero ikusten dugu nola eskuin interior horretan Oyarzabal jeisten dan, bederatzeren postu hori utzita, eta bestaldean Soler dago, eta nola bai Guedes eta bai Marin euren zentrala eta laterala fijatzen duten. Atzo ikusi genuen, eta nik uste askotan nabarmendu zela, nola Oyarzabalek bakarrik jasotzen zuen baloia zelai erdian, kontrolatzeko denbora ematen zion, eta ikusten genuen, arbelian bezala, nola eskerrerako pase hori askotan eremu hori bilatzen zuten. Azkenean, metro posizio horretan, Atletiken eskuin lateral horretan zegoan, zulo handiena, eta bai Guedes eta bai Sergio Gomezek, zelaiaren zati hori oso ondo aprobetxatu zuten. Bai, oso interesgarria izan zen, eta orain arte ikusi dugun zerbait izan da, ez? 4-2-3 batekin jokatzeak ahalbidetzen du bi euskarri horiek aurrera pauso bat ematea, baina batez ere Solerrek azkeneko lerrora salto egitea, eta hor, 4 aurrelarirekin bezala erasotzea, eta hor, jada, zalantzak sortzen dira aurreko defentsarentzat, ez? Ikusten dugu askotan, Guedesek barrurut botatzen duela, hor jokalari asko pilatzen dituela barrutik, eta horrek ahalbidetzen du, adibidez, Sergio Gomezen igoera hori, ez? Esker egaletik ikusi genituen Mikel Oyarzabalen pare bat pase Sergio Gomezi bikainak, eta noski, horrelako jokaldiak aurrera eramateko, Mikel Oyarzabal bezalako jokalari bat daukazu. Atzo ere, bere partiduaren irakurketa bikaina izan zen, eta oso jokalari gutxi daude Liga Espainolean, irakurketa hori egin dezaketena gaur egun. Eta ez dakitzen bat partia dara matza Mikel Oyarzabalek maila hau ematen, Azkengo partietan Realaren zutabe izaten ari da,
eta nik uste, eta atzo ikusi izan oso ondo, Guedesekin bikote oso ona itzen duela. Bata bestiari momentu oro bilatzen, eta ikusten da harreman oso estua dutela, eta benetan bata bestiari ulertzen diotelan, eta batez ere lana eta partida interpretatzen duten bi jokalari direla. Orduan, espero dugu benetan Guedesen kontua gehi segiz izatea, Mataratzok lasaitasuna eman zigun atzo esanez ez dakala ezer ez, baina arata guztiz ere ikusten dugu nola jokalari askok aurrera pauso hori eman duten, eta maila handi baten aurrean daudela. Turrientes ere errekuperatu du Mataratzok, eta orain dela 2-3 hilabete, Turrientes, hitz egiten zan, neguko merkatuan agian, kanpora aterako zala utzita. Osea, imaginatu. Bai, eta eske hori azkenean hitz egiten duguna lehenengo zatian ikusi zen. Realak 2-3 aukera oso argi izan zituen aurretik jartzeko markagailuan. Zoritxarrez ez ziren sartu, adibidez Pablo Marinen buruz burukoa, Jon Martinen errematea. Hau da, Realak aurkitu du erabat non mingarria den aurkariarentzat, eta orain arte behintzat modu hori ez du ikusi mina emateko aurkariari, ez, vertikaltasun horrekin, eta hor, Guedes bezalako jokalariak desberdintasun bat markatzen dute, ez, diferentzia bat. Bigarren zatira salto egiten badugu, nik esango nuke lehenengo zatia dirudiena baino parekatuago izan zela, baina bigarren zatia hasieratik desorekatu zen, nik uste dut. Ernesto Valverdik ikusi zuen hori, 4 aldaketa egin zituen jarraian, eta aldaketa horiek egin ostean, Realaren gola etorri zen. Realaren gola esen heldu kasualitatez, Realaren gola heldu zen partida osoko lana edo partida osoan errepikatutakoa berriz egin zuelako taldeak eta oso ondo egin zuen. Turrientesen berreskuraketa aurkariaren zelaian eta gero Solerren magia, ez? Bai, Mataratzen sistema eta egin beharreko argita garbi zegoen, ez? Padillak baloia zuenean ateratzeko, parekatu jokalari guztiak, baten kontra, batez ere ikusten dozu nola Jon Martin zelaier dira geizten dan Shelton jarraituz, eta honek zehalbidetzen du. Zelaier dian baloia errekuperatu eskero, golaren kasuan izan zan bezala, 6 jokalari dituzula, ez, golian bezala, baloiarekin bat, eta paseko 5 aukera. Hau partida guztian zehar, eta aurreko partidan bezala, lioko aurreko partidan bezala, 80 minutu guztietan ibiltzen dira hola lana momentu oro itzen. Orduan, azkenean lan horrek bere errekonpentsa du, eta pena bat izan zen gol bakarra sartu izana, baina benetan sinesten dute Mataratzoren ideietan, eta golonian adibidez oso ondo ikusi zen. Golaren freima oso adierazgarria da. Zezuk esaten duzun moduan, ez da soilik taldeari energia gehiago ikusten zaiola, aurrean presionatzen duela, baizik eta behin baloia berreskuratuta 6 jokalarirekin erasotzen duela, edo 5 jokalarirekin erasotzen duela aurkariaren area. Hori orain arte ez da ikusi, eta ez da soilik energia gehiago, baizik eta jokatzeko modua aldatu da, eta jokalariek jokoa ulertzeko modua aldatu dute. Hor beste pertsona garrantzitsu bat atzoko partiduan, eta orain arte aipatu ez duguna, Jon Martin. Jon Martinek 8 lehia irabazi zituen airetik, uste dut 16 jokaldi defentsibo egin zituela, pase gehien eman zituen jokalaria izan zen, erremate gehien egin zituen jokalaria, eta berreskuraketa horietan eta aurrelariari jarraitze horretan ere klabea izan zen. Asko aipatzen da, eta arrazoiarekin Gorrotxaren partidua, Turrientesen partidua, Guedesen partidua, baina ezin dezakegu ahaztu atzeko lerrotik hasten dela jokoa eraikitzen, eta atzeko lerrotik hasten dela ere presio hori eraginkorra izaten. Orduan, hor Jon Martin oso handia egintzen, eta albiste bikaina da Realarentzat. Eta ikusten da horatzean, Zubietaren lana zer nolakoa da, ez? 19 urte ditu, eta defentsako liderra da. Gero ez da bestalde batetik ere nabarmendu nahiko nuke, bai Marinen eta bai Guedesen papera defentsan, ze ikusten genuen nola atletiken bi egalek baloia jasotzen zuten momentuan, bi baten kontrako egoera hori sortzen zala, ez? Eta azkenean atletikak ez zuen izan, ez erditik sartzeko aukera, ez bandetatik. Eta horrek azkenean asko esaten zuan, batez ere Aranburu, bere poltsikoan Nico Williams berriro ere sartu zuelako atzoko partidan, ez? Bai, etzen bakarrik Realak atletiken atea zuela begi artean baloia berreskuratzen zuenean, baizik eta atletik txikitu egin zuela bere zelaian eta bere etxean.
eta horretarako ezinbestekoa da jokalari hauen lana. Gero beste datu bat daukagu oso esanguratsua dena ere, Realak behin baloia berreskuratuta edo behin bere zelaitik irten da baloiarekin vertikaltasun hori erakutsi zuen eta orain arte Matarazzorekin erakutsi du. Eta hor bi jokalari aipatuko ditugu, Guedes kenduta, Guedes badakigu oso bizkorra dela eta desmarke asko botatzen dituela defentsaren bizkarrera, Gorrotxa eta Turrientes. Baditugu biak egindako metroak atzoko partiduan baloiarekin aurrerantz. Hau da, metro progresiboak eta pasada bat da. Bai, Turrientesen kasuan, 82 metro progresibo dira baloiarekin, normalian eta ikusi ditugun beste datuetan, 20-30 metro inguruan daude jokalari guztiak, eta zelai erdiko jokalari bat izan da, datu oso ipagarria da. Azkenean, esan duzun bezala, Guedesek bai du 80 pikuko metro progresibo sorkuntza hori, baina zelai erdiko jokalari bat izan da, non jokalari geixo pilatzen diren, eta a priori leku gitxio dauan, kristoneko datua da, eta Turri, ez litzateke Turri izango Gorrotxa gabe, eta Gorrotxa ez litzateke Gorrotxa izango Turri gabe. Azkenean biak dira bata bestiari laguntzen diotena, eta euren alde honena ematen ahalbidetzen diotena, ez? Bata bestiari. Bai, pixka bat testu inguruan jartzeko datu honen esangura, Jauregi Izarrek 12 metro egin zituen aurrerantz baloiarekin, Solerrek 20 piko, eta Turrientesek laukoitza, eta Gorrotxak ere laukoitza. Hau da, ez da soilik baloi gabe egindako lana, edo baloiarekin paseetan eta egindako lana, baizik eta aurrera pauso hori ematea, eta ausardia izatea baloiarekin aurrera egiteko, beldurrik izan gabe baloia galtzeko, asko da. Eta hori ikusi dugu Matarazzorekin, Turrientesek bagenekien hori barruan zeukala, baina atera egin behar zuen, eta Gorrotxa ere erakusten ari da, zerbait daukala desberdina, eta asko eman diezaiokela Realari. Bai, konfiantzaz daude bisak, eta hori ikusten da, batez ere Realak nik uste parte osoan zehar, ez zualako partidaren kontrola galdu, ez? Edo nik behintzat ez nuen eukik sentsazio hori. Egisa askotan, eta lehenengo zatixan batez ere, ikusten genuen nola baloia hartu bezain pronto, danak vertikalki aurreruzka joaten zirela, trantsizio vertikal horiek bilatuz. Eta azkenean nik uste Realaren izaeran partetik hori aldatu dela, ez? Gero badau partida maieran, ez dakit izan zian minutu bat, 2 minutu, rondo bat zirudiena hor eskerre galian, eta Reala horrela ikustia benetan gozada bat da, ez dakit orain dela zenbat denboraz genula Reala horrela ikusten, jokatzen eta, nahi gabe irribarre bat atera, ez? Bai, nik uste dut Turrientesen golak baretasun puntu bat eman ziola taldeari, lasaitasun puntu bat, eta minutu horietan ikusi genuen futbola denpora asko daramatzagu ikusi gabe, daramagu barkatu. Disfrutatzen, bai. Eta horregatik esaten dugu emaitza motza dela, eta emaitza Realak abantaia handiago atera izan balu, hobeto. Gero, bueltako partiduak guztiz desberdina izango da, jokalariak desberdinak izango dira, momentua ere eta planteamendua ere. Baina atzo Samamesen ikusi genuena, mirestekoa da, taldeak ausardiaz jokatu zuelako, baina batez ere inteligentziaz. Nik uste dut, eta horrek azken minutuetako kudeaketan ere hori ikusi zen. Hau da, Matarazzok ligako partidutik ikasi zuen, Jangel bezalako jokalari bat atera zuen zelaira, Horri Oskarson irten zenean oso ondo irten zen, eta baloiak bizkarrez ere oso ongi jokatu zituen. Bai. Eta orduan, emaitza gordetzea zan alde batetik garrantzitsuena. helburua Bai. eta garrantzitsuena, baina bai geratu ginela pixka bat motz, ze kontziente gara Realak gol gehiago sartu altzituela atzo. Bai, Realak ikusi zuan atleti oso zaurgarri zegoela atzoko gauean, eta nik uste ere Odriozolaren txartel hori ere baldintzatu zuela Matarazzoren aldaketen plana, ze ikusi nola Aritzaran buru sartu zen, eta nik uste Aritzaran buru, partida maieran minuturen bat jokatzeko prest daola, nik uste aldaketa naturala, Aranburu atera eta Odriozola sartzia zala. Baina, Elizondok, orain arte, ez du jokatu Matarazzorekin. Horra etxi. Lehenengo minutuak ziren Matarazzoren etapa berri honetan Elizondorentzat, eta final erdi baten San Mamesen aurrean Nico Williams eukita fresko gainera, etzen aldaketa behartuta izan zen. Hori da. Hori da. Baina, ondo atera zen.
Bai, albiste txarrena kakotxa artean izan daiteke kanporaketa oindiok irekita dagoela. Bai, 3 aste falta dira, testu ingurua guztiz kontrakoa izan da, ze Atletikek bere jokalari garrantzitsuenak errekupera ditzake, Realak bere garrantzitsuenak galdu. Hortaz, oso garrantzitsua zen batez ere irabaztia, ze bueltako planteamentua guztiz kontrakoa da berdinketa batekin, garaipen batekin edo porrota batekin. Ikusiko dugu argi eta garbi Atletike irabaztera aterako dala, gol askar bat sartzera, ze azkenian markagailu horiek dia zailenak, ze gol bat sartzen danean, bigarrena segitxuan dator. Orduan, Mataratzok buruarekin jokatu beharko du bueltako final erdi horietan pentsatuz, baina liga aztu gabe, ze azte honetan Real Madrid dakagu, eta ikusiko dugu aldaketa horien kudeaketa, zer nolakoa izango dan, ze benetan baldintzatu dezake, final Sevillarako bide hau. bai, gure burua martxoak lauan dago, orain momentuan, baina ezin dezakegu ahaztu, aurretik ligako 3 partidu daudela. Real Madrid, etxetik kanpo, Oviedo etxean eta Mallorca, ez dakit etxean edo kanpoan, esango nuke kanpoan dela. Baina lehen irakurri dut Twitterren, Madrilen aurka suplenteekin, Oviedoren aurka titularrekin, eta Mallorcaren aurka 50-50. Nik partegatzen dut iritzi hau, uste dut kudeaketa inteligentena izango zela, badakigu futbola ez dela horrela, eta entrenatzaile baten erabakiek ez dutela horrela funtzionatzen, baina kanpotik ikusita hori esatea da errezena, ez? Ikusiko dugu jokalariek ze berreskuratzeko ahalmen daukaten, Guedes nola dagoen, Oyarzabalek deskantsatu behar du bai edo bai, bestela momentu batean edo bestean krak egingo du eta ez dugu nahi hori. Eta hemendik aurrera, pixkanaka finalerdi hori prestatzen joan, ze oraindik asko dago egiteko. Bai, nik uste garrantzitsuna izango dela, eta segurazki nago gaurtik aurrera ja Matarazzo mezu argi utzi duala aldagelan, 3 aste falta direla, 3 partida daudela aurretik, eta finalerdietako buelta hori momentu zaztu behar dela, eta ligan zentratu egitxa da, eta nik ere partegatzot Real Madridin kontra gainera Bernabeun. Asko ezin duzula hain, ez? Azkenean, Astean zehar jokatuta gainera eta beraiek ez. Da horregaitxik. Baina, gero Oviedoren eta Mallorcaren kontra nik uste 2 garaipen argi izan behar direla. Izan beharko litzateke, ez dugu orain... Ez, baina, 6 puntoietatik gitxienez 4 lortu behar dituela Realak. Ligan aurrera egiteko. Luke, bai. Baina, momentuz, lehenengo pausua eman da, bigarrena falta da, eta momentuz nik uste estadio Zelaiorren izena, ezin dugula oso altu hauskatu, ze gauzak oso azkar aldatzen dira. Bidea luzea da oraindik.